2025 egindako bidea baloratuko dugu, lorpenak partekatuko ditugu eta etorkizunari begira jarriko gara eta gainera indartuta aterako gara gaur hemendik. Benetan da, pozik egotekoa, enpresak eta erakunde publikoak elkarlanean ikustea euskeraren inguruan. Pozik ikusten dugu gero eta gehiago direla eguneroko lanean euskera darabiltzan enpresak. Sarea gero eta zabalago da. Alkarregaz urrunago helduko gara. Nik uste guk ezinbestekoa degula enpresatatik, lan egiteko moduetatik, eta baita ere hizkuntzatik, ze hizkuntzak hori esan nahiko du. Eta nik uste dut guk berezkoa badegula zerbait aprobetxatu beharko genukena. Euskararen erronka nagusietako bat erakartea dela. Eta norbait erakarteko bihotza ikutu behar dutzezu. Hemen kapaz izan zari zazpi hitzarmenkide barriri bihotza ikutzeko. Orduan, benetan pozgarria da, segidu daigun bardin eta alboan izango gaituzuela baino ez. Atletikek eta atletiken izenean berba egiten dugunok futbolak daukan ikusgarritasunari esker, erreferentzialtasunarekiko badagokigula konpromiso bat izatea. Guren jatorrian eta guren hortasunean hor dagoela, eta horrek badaukala balio bat, askotan ez neurtzeko zaila dena, baina onura asko ekartzen gaituenak. Hori da gure erronka. Euskara ikasteko aukera jende asko hartu du, eta orduan bikainerako bide hori egiten gabiltzan einean, joango gara zuen laguntzakin bideratzen. Enetako importantena barnean guk egiten duguna, zenta ez du balio aldigerakatzea edo ez du balio hori komunikatzea gu barnean ez baldin badugu bizitzen. Orduan gehien zaintzen duguna gu taldeak euskaraz aritzea eta dinamika hortan izaera aipatu duzu eta nortasuna izan dadila ere taldean eta benetakoa. Iritsi gara ekitaldearen momentorik eta gorenera edo, bai? Ezagutuko ditugulako zeintzuk batuko diren 2025ko urte honetan, ze enpresa batuko diren abia proiektora. Lehen aurreratu doz, 7 enpresa gehituko dira. Mila esker, ondo pasatu eta lanera.